Joan zinenetik izu urduri, hilabeteak pasa ditut bi, zenbat poema idatzi dudan, ta zenbat malko isuri, ta zenbat malko isuri. Frigora joan eta atea, ireki ezker eskubi, barruak hotz eta zuri, azken aldian nire bihotzak ipar poloa dirudi. Ipar poloa dirudi. Berandu irten naiz gaur lanetik, ta frigoan ez dago denetik. Bertan lasaina besamotz dago, taperraren barrenetik, taperraren barrenetik. Pizza zatia ere hilberan, dago ere negunetik, gazta bat aldamenetik. Dena erdia iruditzen zait, aldegin zenuenetik, aldegin zenuenetik. Venga, Jon, azkeneko bertsoa da ondo bukatu behar dugu, A ber, zein dezaket, limoia, taper bat, frigoan zegoen daiteke. Limoixikua, taper bat, ustela, zer den ere ez dakigun bat. Venga, dezi ditu ja, denboa pasten nahi data.